Kaixo, egunon. Ongi etorri Amezketako Zumadi eskolako irrati saiora. Zer modu zaudete? Ondo eskolan? Etxeetan ere bai? Aste honetan zehar irrati saioak egingo ditugu, zuzenean Zumadi eskolatik. Espero dugu gustura jarraituko gaituzuela. Aste hauetan zehar, giza gorputzaren inguruan ikasten aritu gara, bereziki barneko atalen inguruan. Egun hauetan ikasitakoa aurkezten ahaleginduko gara. Gaur dugu lehenengo eguna, eta gaurkoan zirkulazio aparatoren inguruan eta lokomozio aparatoren inguruan arituko gara, bereziki. Baina gai gehiagori buruz ere arituko gara. Lehiaketak, jolasak, elkarrizketak eta abar, luze bat entzun ahal izango dituzue irrati saioetan. Hasteko gure gorputzaren barruan daukagun zirkulazio aparatuari buruzko tartea egingo dugu. Zirkulazio aparatua gure barruan dagoen aparatua da. Badakizue hori ezta? Zirkulazio aparatuaren parte garrantzitsuenak bihotza, odola, arteriak eta zainak dira. Baina itxaron behar bada interesgarriagoa izango da gure eskolako txikienen gaiari buruz zer dakiten entzute ezta? Duela egun batzuk grabatutako elkarrizketa bat entzungo dugu. Beraz, jarraian sartu grabazioa! Zirkulazio aparatu buruz zerak izan jaritzeko. Eta bueno, gabe hasi nola. Aizue, badak izanen daukun bihotza? Datoki benetzen hau? Bularra! Aurreko aldera eta arti. A ber, dena hola seitzuzun, eh? Denak esmat itxezuen. Zuetzat esmatuko ditzezuenak. Oia izango litzeke. Errak zen, Baina izue gauza moretxoa bezet die. Zainik eta? Ateria! Nik uste hori asmatuko nuela, asmatuko ikuela. Martxa urtaban! Artista zuzeten. Bai, arrazoi zulian? Bai, taru. Dena. Eta guztik hartzen deunen, eta eriron baltiken deunen, guztia hartzen zaigur. Oso ondo, Ziren ontzaten saiatzen hau? Asko ikatzen? Eta eze, badak izo horrela nulik ateatzen dan? Bihotza zeikeua, baldak zuen. Bihotza zeikeua. Tamparan. Zure mobilentu erola. Oida. Zaiatu zuen, Bai. Etxon. Da, zer bihotza izi pasatzen zaio, korrika bizin haste zaten ez. Azkarrago, motelago. Baina, lasai zaudetenen, poliki. Ja, galdera ukatu eta baina zeruen. Nazek, Arrein otxa? Oso, no. Oain zuek hemen jartzen bazue? Bai, sondo. Baina nazten nueken, are korri azkar, egon golitzeko. Nola egon golitzeke? Oso, no. Piko baia. Haizu eta galdera bat, guiltzen ganen bihotza seitzen aldo. Zoro? Bai! Eta hori bihotza batean zaigunen ze pasatzea? Goitia izatea pena horri, baietz. Zaigu asko gustatzen ez ez? Piltza ez tala bat eguna? Ez. Bale. Eta badak izo hola ze koloretakoa dan? Atxai, urdinetik ze motatako odola jutea? Zikinez. Eta gorritik? Garbi.
baina flipantea, Bai. Oaingoz denak asmatu ikezue, badakizue. Bai, Urriera. Aizue, teatziatiko zearen bihotza taupadaka. Zertako? Bizikioteko. Zagaiak zaiteu taupada horiek zaiteuea. Zeinen mugimendue. Bihotzana. Kasi. Aterietan eta ze jutea. Odola. Orduan bihotza mugimendua zer da? Odolaren mugimendua. Sondo. Odolaren mugimendua. Zue mina hartzen aldezu eroitzen zatenen. Hola. Jungo gezo naino badaka zuen, bale? Editzuk? Bai. Zu naia? Batzutan. Zu moren? Batzutan. Bai? Zu Jeslen? Bai. Zu Mikel? Bai. Zu Baia? Batzutan eta batzutan. Zuki bai? Batzutan eta batzutan. Zu Kurtzi? Batzutan. Batzutan bakarrik? Bale. Zu Kliak? Beti? Zuk? Bale, erantzun hona. Erantzun honak, oso sondo. Eta odola ateatako pendurtzen antzeate. Haute manak egingo dugu, bale? Eritzu? Fenbaitu lasai. Eta asko atezkioz? Bai. Zuk, Baia? Ez. Asko atezkioz? Ez. Ez da ez? Nei askatean zezkio, bai, tartela Ez? Zu Jeslen? ez. Da asko atezkio? Da asko atezkio bat daizu? Ez. Ez da Mikel? Asko atatzen bazait bai. Da gutxi atatzen bazait ez. Zu Baia? Diru, asko atatzen bazait bai eta gutxi atatzen bazait ez. Bale, Asko atatzen bazait ez eta gutxi atatzen bazait ez. Eta? Zuki? Ez. Ez? Da asko atezkio? Ez? Seguro? Bai. Zulia? Ez. Ez. Da asko atezkio? Ez da ere? Joder, bazuka ez? Da asko atezkio? Ez da ere? Joder! Bueno, eta beste galdera bat. Zuek itxasoneo, piztinaneo, itxutzen izatenen gero alda berriz bizikatea? Bihotza gero berriz mugimendu da? Bai. Bai? Da, zein barra hau bihotza berrizen, zea berpizteko? Esan, jarri behar da, betxun, hemen? Errela? Gero zeite, pertsona da. Eta ude botatzeu, gabotik, bum, da, Da, zuekin jalezu gorputza inguruko kantan bat. Bale, gure kantan bat. Bai? Nola bai kanta hoi? Baina itxoinek galdera dauko eta horrena. Zuekin indarra aldezu ez zeo. Iako eskulanak indarra. Museon bat. Nun? Zabatien Pasillo. Kulturetxonet altzama. Bale. Bujo guztia. Seguro? Politia egizuela. Politia baina politiagoa. Politikoa. Bueno, eta kanta nola zan? Ez dakit. Ena, nun zaude, hemen nago, Kaixo laguntxoa, banoa. Nera bizkorrena, nun zaude, hemen nago, Kaixo laguntxoa,
alperrena, nun zaude, hemen nago, kaixo laguntxoa, banoa, txikiena, nun zaude, hemen nago, kaixo laguntxoa, banoa, bostekoa, nun zaude, hemen nago, kaixo laguntxoa, banoa, oso ondo! Bueno, eta hoxe izan dira gure galderak. Espero gustatu izan da, eskerrik asko. Gustatu altzaizue! Eskerrik asko! Bueno, interesgarra izan da gure txikiekin egindako elkarrizketa. Gauza askotaz hitz egin digute, baina orain, eratxe batekoak zirkulazio aparatoa nola den ikasi dute. Zain urdinak odol zikina eramaten du, eta gorriak odol garbia eramaten du. Eratxe biko berriz bihotzari buruz ikasten aritu dira. Kuriositateen atala. Kaixo, gaur etorri geha zuitarte politu bat eskaintzeko. Gure gaurko protagonistak die, ni neu egoi, Ariane, Oian, da Eki. Guk eletxe bike ikasleekin batera kuriositateen tarte bat prestatuko dugu, honela izango da. Kaixo, zer modu zaudete? Zezana etorri gara gorputzaren kuriositateen inguruan hitz egitera. Prestaz zaudete gurekin? Bai! Bueno, bihotzarekin hasiko gara. Badakizu zer den bihotza? Bai. Zer da bihotza ba? Eskulo bat, odola emarkubiatuna. Odola emarkubiatuna, Bai. Eta zer tamainitakoa da bertson baten bihotza? Eskultur bat kabide, Zer egiten du bihotzak? Taupada. Eta badakizu ezer kanporatzen bihotzak? Odola eta oxigenoa, bai. Zer animalik du bihotz handiena? Bai, ondo, Eta bihotz txikina? Erle familia bat. Erle familia batek daukela txikina? Bai. Badakizu egin daukelu bihotzak? Petxu. Bihotzak gorputzetik kanporatu aldutzaketako da. Bai. Badakizu zein animaliak duen bihotz azkarrena? Musaraina. Eta zer da musaraina? Mendiko xaumendiko. Eta gutxi gora bera zenbat taupada ditu minutuko badakizue? Egun da pikola, ez? Da, badakizu haber bada mundu enten animalik gure bihotza baino desberdina eukie... Eta urdina gorkia dauka eta gorkia. Eta urdinetan lekun guk urdine dauke, lekun berak zer dauke? Gorri dauke lekun berak urdine? Bueno, eta... Espero dugu tarte poligon pasa izana gurekin, agur eta gero. Eta, esan digue, olerki eta gero rap antzekoak ripatuko izkibuela. Ustez esplikatuko indezune esango edo?
Kantatu mo. Etxean eta eskolan nirekin dator, kaleri jolastokira nirekin dator, nire gorputza otera jakin nahi dunik. Bai, nire gorputza da, hori badakit, hiliketan arnasa, bihotzean bizipoza, urdaia gozera asetzeko, bodaina odola joateko, etxean eta eskolan nirekin dago, kaletik jolastokira nirekin dator, nire gorputza otera jakin nahi dut nik. Bai, nire gorputza da, hori badakit, ibiltzeko giharrak, zutik jartzeko ezurrak, kakarentzat besteak, pixarentzat maskuria, etxean eta eskolan nirekin dator, galetik jolastokira nirekin dator, nire gorputza otera jakin nahi dut nik. Bai, nire gorputza da, hori badakit, ibiltzeko. Oso nik errakatu da. Zoan beste zerbatik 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 baina ez dut asmatuta edo no? Asmatuta. Prestazute instrumentoak eta... Bai? Nik bakarreko. Bai? Gorputza ultatu, garuna esnatu, begirak ireki, beldurrak usatu, begirak ireki, beldurrak usatu, pentsatu eta pentsatu, irudimena askatu, sentitu eta maitatu, bihotza alaitu, sentitu eta maitatu, bihotza alaitu, eta bizitza gozatu, eta bizitza gozatu. Oso ondo, eskerrik asko polite. Eskerrik asko etortzeatuta. Eta entzun. Eta zukin aldezu. Ederki saioan aurrera asko ikasi dugu eta asko ikasten ari gara orain bertan ere. Bai, alaxe da, giza gorputza oso konplexua da, baina gurea denez, ulertzeko modu egiteare ez zaigu horren zaila egiten. Bueno, eta orain gure saioarekin jarraituko dugu. LH3 lau taldeko ikasleak sartuko dira zuzenean gure irrati saiora. Hori da, gure gana etorri zaizkigu, Alaitz eta Eren, ongi etorri saiora bikote. Bai, eskerrik asko. Ondo iruditzen bazaizue, zirkulazio aparatuaren inguruan ikasitakoak gurekin partekatzeko elkarrizketa hasi egingo dugu. Bai, ados. Zerk osatzen dute zirkulazio aparatua? Zirkulazio aparatua osatzen dute bihotza, arteriak, zainak eta kapilarrak. Sistema kardiobaskularra bietzeko sistema alda? Bai, bihotzak eta odol hodiek osatzen dute. Zertarako balio du zirkulazio aparatuak? Gure gorputzan zehar odola zabaltzeko. Tea edatea ona alda zirkulazio aparaturako? Bai, tea ona da edatea, baina neurren. Ona da edatea zatikurasko auke, baina neurrenean behar da zatiktegin auke.
Oso interesgarria. Segi dezagun aurrera. Alaitz, zer dira arteriak? Odola bihotzetik organotera eramaten dituzten odoloriak dira. Hauen orduan bihotza arteriak eta zinak elkartzen sortzen den oditxo alda. Ez, bihotza muskulu bat da. Ara, muskulu bat, gorputzan hainbeste ditugun horietako bat. Ea ba, egin dezagun aurrera. Zirkulazio aparatua jaten dugunen hartutako elikagaiak zelula guztietara eramaten ditu. Bai, egia da. Eta elkarrizketarekin amaitzeko, azken galdera egingo dizuegu. Ere, egia alda zirkulazio aparatua ondo edukitzeiko gauzak lasai hartu behar direla? Bai, gauzak lasai hartu behar ez. Estresa txarra data. Ederki, interesgarria izan da kontatu diguzuen guztia. Mila esker etortzeagatik. Bueno, eta orain, lehiaketarekin hasi aurretik, musika pixka bat entzungo dugu. Orain lehiaketa bat egingo dugu eta horretarako kajut erabiliko dugu. LH6ko batzuek egin duten kajut bat erabiliko dugu, eta 10 galderako lehiaketa bat izango da. Hauxe duzue kajuten sartzeko pina. 3, 7, 2, 5, 2 eta 9. Errepikatuko dugu. 3, 7, 2, 5, 2 9. Azkena. 3, 7, 2, 5, 2 eta 9. Berriro esango dugu zenbakia. 3, 7, 2, 5, 2 eta 9.
eta 9. Bueno, hasi egingo gara. Zer osatzen dute zirkulazio aparatua? Kolore gorriz dauden erantzun aukerak ondoko dira. Entzun ondo. Birikak, bihotzak, arteriak, zakilak eta gibelak osatzen dute. Kolore urdinez dauden erantzunak aukerak Kolore urdinez dauden erantzun aukerak ondokoak dira. Burbuina, birikak, aluak eta benak. Eta kolore horiz ondoko aukerak dira. Birikak, bihotzak, arteriak, kapilarrak eta benak osatzen dute. Eta azkenik, kolore berdez dauden erantzunak honakoak dira. Maskuriak eta kaka. Denbora! Maskuriak eta kaka nola esan Erantzun zuzena horia da. Bueno, eta aurrera egingo dugu. Goazen bigarren galderarekin. Sistema kardiobaskularra bihotzeko sistema da? Kolore gorria klikatzen baduzue, egia dela esango duzue. Aldiz, kolore urdina hautatzen baduzue, gezurra dela esango duzue. Araia denbora. Erantzun eguke kolore gorria da. Hau da, egia da sistema kardiobaskularra bihotzaren sistema dela. Bueno, ondo. Segi dezagun lehiaketarekin eta hurrengo galderaren ostean errepaso bat egingo dugu. Hauxe da, 3. galdera. Zertarako balio du zirkulazio aparatuak? Gaizkigoaz. Eia, nostra! Ea, hauxe da kolore gorriaren erantzuna. Gaixotasunei aurre egiteko. Kolore urdinez markautako erantzun aukera azitzen laguntzeko. Kolore horiz odola mugitzeko. Eta azken aukera, kolore berdez oinez egiten jakiteko. Denbora! Azkar hasi, eman siguiente eta azkar hasi. Ez, aurrena esan zuke, aietz. Aietz hasi, esan. Honen erantzun zuzena. Oraingoan kolore horia izan da. Hau da, zirkulazio aparatuak odola mugitzeko funtzioa du. Ea, 3. galdera honen ondoren egin dezagun errepaso bat nola goazen ikusteko. Lehen postuan LH6. Puntua 273 puntuarekin taldean. Txalo Zaparrarak bere. Bigarren postuan 2157 punturekin LH34 taldea. Txalo Zaparradak beraientzat ere. Eta 3. postuan 1985 punturekin 337 2 taldea. Animo guztioi, gertu zabiltzat eta segi gogotik, oraingoan tokatzen den galdera hauxe da. Ze edatea ona alda zirkulazio aparatuarako?
Eta aukera berriz egia edo gezurra den esatea noski. Kolore gorriz egia. Eta kolore urdinez gezurra. Saldro besta. Denbora! Oso ondo ari gara, segi dezagun aurrera lehiaketaren amaiera hurbiltzen ari gara eta 5. galdera hau da. Zer dira arteriak? Gorriz markatutako aukera odola gorputzetik bihotzera daramana gehi karbono dioksidoa. Urdinez markatutako aukera janariak eta oxigeno daramatza bihotzetik gorputz. Kolore horiz arteriak eta benak elkartzean sortzen diren oditxoa dira. Eta kolore berdez odola odol horietatik barrena bultzatzen duen organoa da. Denbora! Laugarren galdera honen erantzun zuzena hauxe da. Kolore urdina, janari eta oxigenoa daramatza bihotzetik gorputzera. 6. galdera hauxe da. Bihotza, arteriak eta benak elkartzean sortzen diren oditxoak dira. Kolore gorriz egia. Eta kolore urdinez gezurra. Denbora! Erantzuna urdina da. Eske gaizki da hau. Itxalda irugarren. Zazpigarren galdera horrengoa da. Zirkulazio aparatua jaten dugunean hartutako elikagaia zelula guztietara eramaten aldu. Gorria true, egia. Urdina gezurra. Ia bukatu dugu, azken 2. galdera hauxe da. Egia alda zirkulazio aparatua ona edukitzeko gauzak lasai hartu behar direla? True. False, gezurra. Erantzun zuzena oraingoan gorria da. Eta iritsi da azken galderara. Gustatu altzaizuek ajuta hau? Gorria bat ere ez. Urdina gehiegi. Horia asko. Eta berdea ez. Erantzun zuzenik ez dago galdera honetan. Zuk nahi duzuna jar dezakezu. Ezetz bat. Amaitu da gure lehiaketa. Eta gure lagunekin da. Bueno, espero dugu asko gustatu izana gure lehiaketa. Hori da, eta orain atxeden hartzeko musika pixka bat entzungo dugu berriro ere. Vamos itzen da! Hemen gara berriro ere. Aurrela goaz pixkanaka.
Bai, dagoeneko 11:05 dira. Eta lehiaketaren ostean podcast bat entzuteko tarte bat hartuko dugu. Querrás decir que vamos a oír un podcast, porque me han dicho que está en castellano. Eso es, un podcast que han creado las chicas y los chicos de quinto curso. A ver si os gusta. Hola, ¿qué tal estáis? Hola, yo bien. ¿Y tú, Ekaitz? Yo también estoy bien. ¿Y dónde está Ion? ¿Qué? ¿Como siempre llega tarde? Qué raro. ¡No, estoy aquí! Joder, ya era hora de venir. Ya nos íbamos a marchar sin ti. Bueno, vámonos. Sí, ya tengo ganas. Vale, vámonos. Puf, me estoy cansando. Con el peso que tiene esta mochila, creo que hasta me estoy mareando un poco. ¡Chicos! ¡Nayara se ha mareado! ¡Ekaitz, ven rápido! Oyane, ¿qué quieres? ¡Que Nayara se ha mareado! ¿Cómo que se ha mareado? Pues sí, se ha mareado de repente. ¿Qué hacemos ahora? ¿Miramos en su mochila? Vale, a ver qué hay. ¿Pero qué es esto? Aquí pone que es para gente que se ha mareado. Pues ¿qué os parece si lo probamos? Vale. Nayara, te has despertado. Pero, ¿qué ha pasado? Te has mareado. ¿No lo recuerdas? No. Bueno, seguimos, aún nos queda mucho camino por delante. Sí, que no podemos estar todo el día aquí. ¡Ah! ¿Pero qué te has hecho? Me he torcido el tobillo haciendo una voltereta. ¡Ay, va! Hasta tienes sangre. ¿Y le está saliendo con mucha presión? Sí, y me duele mucho. Yo ya aprendí algo sobre la sangre. En la escuela aprendimos sobre el aparato circulatorio y la sangre es parte de ella. Sigue, que parece interesante para poder solucionar esto. El sistema circulatorio transporta oxígeno y alimentos a todas las partes del cuerpo. ¡Hala! ¡Qué interesante! Sigue a ver cómo podemos curar esta herida. Las partes más importantes del sistema circulatorio son el corazón, la sangre, las arterias y las venas. Ya, pero yo me he hecho una herida en el tobillo. ¿Y en el tobillo hay alguna arteria o vena? Todos hemos aprendido algo sobre este tema, así que ¿qué os parece si buscamos una solución? Bueno, lo primero es tranquilizarse, porque en esta zona no están las arterias más importantes. Bueno, eso me tranquiliza. Para parar el sangrado debemos presionar fuerte, pero no demasiado. Inténtalo, a ver. Vale, parece que ya está parando. Bien, me alegro. Parece que tiene un corazón fuerte, menuda presión de sangre. Sí, el corazón es el órgano encargado de bombear la sangre por todas las partes del cuerpo. Sí, y aunque hayas estado hablando de las arterias y las venas, también son importantes porque son las que transportan la sangre desde el cuerpo al corazón. Entonces las arterias transportan la sangre desde el corazón al cuerpo. Eso es, la sangre es muy importante porque transporta oxígeno y nutrientes a todas las partes del cuerpo para que puedan seguir funcionando. Y además de glóbulos rojos que se encargan de transportar el oxígeno. También son importantes los glóbulos blancos que nos defienden de muchas enfermedades. Y no te olvides de las plaquetas, que son las células que se encargan de taponar las heridas que has hecho. ¡Es verdad! Pero ya será suficiente por hoy. ¿Qué os parece si volvemos a casa antes de que alguien más sufra algún otro percance? Sí, me parece bien. Sí, vámonos. Wake up, I'm wasted still.
ze polita izanen podcasta. Bai, eta noiz eta arazoren bat izan ez gero, konponbiderakoa hainbat pista ere ematen dira, ezta? Bai, hala da. Garrantzitsua da lehen sorospena inguruko oinarrizko ideia batzuk kontuan izatea. Egia da, bai. Eta noski zirkulazio aparatua beharrezkoa dugu, baina mugitzea ere halaxe dugu, ezta? Baina noski, ez bagina mugituko gure zirkulazio aparatuak ere potxe egingo luke. Ba, gure mugimenduaren oinarrizko atal batzuen inguruko elkarrizketa egin genuen LH-Irulaukoek egin duten lan baten harira. Entzungo aldugu? Bai noski, jarri mesedez LH-Irulaukoek makarroekin egin duten ezurduraren inguruan graturiko elkarrizketa. Kaixo zemuz? Gaur galdera batzuk ingoizki izaguin dezuen ezurdura bati buruz makarroiekin, bale? Gaur korretxo zitzaezen makarroiakin ezurdura egitea. Agerro proposatu zigun eta gudanak arrazea du. Zenba makarro izan dituzu ezurdura egiteko? 53 horitartan. Ze makarra imoten garantzuzue? Barazkilo formako, koloretako espirala, tubo luzaskak eta fideoklau mota guztira. Zein mota erabili dituzte gehien? Gehien fideoak erabili ditugu 30 ingurua gutxi gora bera. Zeratik da zertako erabili zen ikuen makarroiak? Formula zeukarako ezur nagusi ikasteko. Zergatik egon duzu ezurrekin eta ezurganokin? Ezurrekin ikiarrisagoa dalako. Zerrik ebatxe zen beste makarroi? Ezurdura nolakoak diren zehazteko. Zeratik ez zenuten kranioa makarroiekin egin? Kranioa egitea oso zaila delako. Zenbat ezur mota ikasi dituzue? 11. Bale, dozen die. Kranioa, humeroa, klavikula, radioa, saietxak, kubitoa, pelbisa, femurra, rotula, tibia eta peronea. Bale, eta non dago bakoitza ez kranioa iar? Burun dago. Bale, humeroa eren? Eskuazieran. Klavikula, araitz? Sorbaldan. Erradioa, salta? Eskumuturren baino gorago. Saietxak, eiar? Petxun. Kubitoa, eren? Radio nondon. Pelbisa, alaitz? Berrin. Femurra, salta? Iztarrin alder. Beste azit. Rotula, eiar? Belaunen. Tibia, eren? Hankamukaera. Da peronea, salka? Hanka bukaeran. Eskerrik asko eta ondo bizi. Kaixo zemuz? Bai polita izan den, LH-Irulaukoek egindako elkarrizketa. Bai, esango nuke eurekin jarraituko dugula oraindik ere. Bai, hala da, tarte berri bat egingo dugu aurkoan. Gaixotasun arrunten inguruan hitz egitera etorriko zaizkigu eta etorriko zaizkigu LH-Irulaukoak. Kaixo, gu alaitz eta eren gara, gaur zirkulazio aparatu buruz hitz egingo zen. Arteriosklerosia, gaixotasun kronikoa, zainetan gantza kolesterola pilatzen da eta zainak ixten hasten dira, odolari bere bidea itxi. Bihotzeko gaixotasun bada, odol fluxue etete zaigu eta azkar ezpadu ospitala juten egin ditu. Miokardio infartua, bihotzekoa
bihotzeko gaixotasuna da. Odol fluxua eteten ondorio bihotzaren zati bat hiltzen denean gertatzen da. Gaixotasun hau oso hilgarria da eta ez bada garaiz antzematen eta tratatzen. Oso interesgarria, eta jarraian beste lagun gehiago ere sartuko dira. Kaixo, gu Aiurtzuara, Marko eta Amaia gara eta gaur digestio aparatuaren gaixotasunei buruz hitz egingo dizuegu. Apendizitisa. Apendizitisa daukagunan apendiz izeneko este bat hazi egiten da eta lehertzen bada gaiztotu eta hiltzeko arriskua dago. Urdailaren iskin batean min handia sentitzen baduzu, azkar batean joan medikuetara. Gastroenteritis. Gastroenteritis gaixotasun bat da eta bere sintomak hauek dira. Trepako mina, botagurea, kaka biguna, buruko mina eta sukarra. Gaixotasun hau sendatzeko hauek dira gomendio batzuk. Lo egitea eta pastillak edo jarabe hartzea. Gaixotasun zeliakoa. Gaixotasun zeliakoa glutenarekiko alergiaren ondorioz hesteetan dauden iletxo oso txiki batzuk hiltzean sortzen den gaixotasun bat da. Gariak, zekaleak, garagarrak eta neurri txikiagoan oloak eragiten dute gaixotasun hau. Orain lokomozio aparatuari buruz hitz egingo dugu. Lokomozio aparatua gure gorputzaren barruan dagoen beste aparatu bat da. Lokomozio aparatua hiru organo desberdinez osatuta dago. 206 hezur, 650 muskulu eta una artikulazio daude gure gorputzean. Muskuloak giza gorputzaren eta beste animalia batzuen mugimendurako organo bakoitza da. Gorputzeko bi hezuren arteko kontaktu puntua da artikulazioa. Bueno, aste hauetan gorputzaren inguruko gaiak lantzen aritu gerenez, interesgarria iruditu zaigu mahai inguru bat antolatzea, ezta? Bai, hala da. Mahai inguru horretara bildu ditugu gure gonbidatuak. Beraien bizitzan zehar istripuren batengatik edo hezurren batekin arazoren bat izan dutelako. Bai, hauts egin baitaizke hezurrak edo behartu edo lesio gogorragoren bat
ere izan daiteke, ezta? Bagai horiei buruz hitz egitera gonbidatu ditugu gaurkoan Malu, Izadi eta Naia. Kaixo, ongi etorri gure irrati saiora. Hasteko eta sarrera moduan eskatuko dizuet bakoitzari zein hezur hausi edo mindu duzuen entzutea. Hasi zaitezke zuzeu, Malu. Kaixo, egunon denoi. Nik hautsi ditut tibia eta perone. Horiek daude belauna eta txonkatiren tartean. Eta hautsi ditut 2 aldiz. 2 urtetan 2 aldiz. Eta zer Naia? Nik 2 urtekin tibia eta perone hausi ditut. Da, bain dela gutxi radioko rodetea. Eta zuk Izadi? Nik baita ere bat 2 urtekin eskumuturreko krezimentuko ezure. Ondo da, eta orain hurrengo galdera egingo dizuet. Nola utzi zenuten aipatutako hezur hori Naia? Hankekoa literatik eroita. Eta Malu, zuk nola? Nik eskiatzen, kandantxu nebilen, orduan pista oso honditan ibiltzen nintzen eskiatzen, eta erorkada bat egin nuen oso postura txarrekoa, eta eskin atadura botan sujetatzen duen hori ezitzaidan askatu, eta egin nuen ikaragarrizko haustura eskiatzen mendin goigoien. Eta amaitzeko, Izadi, zuk nola? Txirristan bera jetxe harrin gora abitu nintzen da ero egin nintzen guztik. Zer sentitu zenuen hezurra utzitakoan? Hezurra ustea oso grabe izan altzen, Naia? Eskumuturrekoa baiz, krezimentukoa zen da berriz hauste bat operate marketean. Noiz hausitzen nuen hezurra Izadi? Urte batekin bin behar ditula hortxe. Zenbat denbora egon zinen hezurra hausita, Malu? Jo nintzen bajan, lanean joan gabe urte bat, haustura bat eutzekin. Iletxokin egon nintzen 5 hilabete, 2 alditan. Iletxoa zan oinetako behatzetik hasi eta ingleaino, hanka osoa. Iletxoa 5 hilabete eta gero 7 hilabete rekuperatzen, muskulatura iletxoa inbeste denbora eraman da gero, muskulotako masa guztiek galdu nindun, bildun zitzaidan, eta orduan hanka gelditu zen hezur gutxen. Eta orduan rekuperatu behar zen berriz gihar guztiketa, eta orduan ariketa fisiko asko nindun, rekuperatu arte. Zer jarri zizuten hezurra aresteko Izadi? Eskaiola. Zer rekuperatu zinen Naia? 3 aste honitzen igeltsuekin eta beste 3 aste errekuperatzeko. Hezurrak hautsitakoan oztopoak izan altzen dituen zure zeletasunak egiteko, Malu? Bai, asko. Hasieran ez nuen hanka lurren jarri 2 hilabetetan, orduan egon nintzen denbora hortan etxen, sofatik ohera, ohetik sofara. Eta hasieran igeltxoa hain handien hola zen, hanka mugitzare kosteiten zitzaidan lehenengo egunetan, gero ohitzen jo nintzen, da hanka altxatzen nuen erresago, eta orduan hasi nintzen makulukin ateratzen. Hasieran zaila zen kotxe baten sartzea, deskubritu nuen mundua koskaz beteta dagoela, nintzen konturatu ordu arte. Ikusten ditun koska eta eskailerak leku pila batetan, eta orduan hasieran oso torpe eta hola, traketx, eta pixkanaka, trebatzen jo nintzen, eta pasazienen igual 2-3 hilabete, sartzen nintzen eozin kotxen, atzeko asentua pasa, karrera, azkar, eskailerotan azkar gora eta bera hartu nuen, eta adibidez zinea juteko hasieran arazo bazan, eta deskubritu nuen idea bat, eta zan esaten nion akomodadoreari, esaten nion, aizu, favorez, utziko jazu pizkalera osartzen beste baino, hartzeko hilaran eskumiko asentua eta hola hanka luzatuta dauket pasiloan. Bestela ezin dut hanka doblatu eta ez dit balio zen asentu. Eta holako ikasi nuen laguntza eskatzen.
Eta eskerrak jende zintzoa eta jatorra eta bihotzonekoa asko dago. Eta orduan hola laguntza eukinun. Eta gero baita ere erabaki nuen inglesa ikastea, denbora asko daukanako. Eta lehenengo aldiz apuntatu nintzen akademia baten inglesa ikasteko. Orduan nun, alde batetik laguntza eskatu nire zaletasun batzuk inalizateko. Eta deskubritu nituen beste berri batzuk. Irakurtzeko ez leukan oztopoi. Eta irakurri nituen balzindie kontatu. Liburu baztezak ikara arizkopi. Askotan goizen hasi eta gauen bukatuta. Ite. Behar da egokitu. Hasierako egunetan nehar pixkatin, frustrazioki, bapatean bizitza gelditu zitzaidalako, bapatean oian, 27 urtekin, gogorra zan, hasieran, nehar pixkatu ginen, frustrazio hori bota arte, eta gero zan, hemen gamailu, aurre egin behar da. Tu puedes. Zein dezakezu. Eta jo, pixkanaka sortzen ziren aukerak gauzak iteko. Eta azkenen, etzan izan nahi gogorra. Bueno, interesantea. Eskerrak eman nahi dizkizuegu gure gana etortxagatik. Zuei. Espero dugu gurekin tarte polit bat pasa izana. Agur eta aurrengora arte. Bueno, eta gaurko hauxe izan da guztia. Aste azkenean izango dugu hurrengo saioa. Espero dugu ondo pasako zenutela. Agur guztioi! Agur.